izango Beatriz Unzue esna hona, txalo bero bat, Bueno, herritarrek eta gainontzeko askok ere ezagutuko duzue, herritarrek seguru asko, amasar bezala ezagutuko duzue, herrin beti bilida, kirolari porrokatua da, palan jota fuego haitzen da, eta herrikoak eztionak ere nik uste ezagutzen dutela, bola gortiketan punta-punta negutzen galako, eta guain, erronka berri bati eusteko gogotxu uste, lanbidez idazkaria, ondire bai, eta biala den ama, besteak beste. Eta, bestalde, foru hauteskundetarako aldun gai aurkezten da Juan Carlos Izagirre, bigarren izena hortela, no? Juan Carlos ofizioz medikua da, baino ofizioaz gain uste elkartasun tresna bezala ere baliatzen dezula jakintza hori, ezta? Uste Saharan eta zure ekarpena egiten dezula. Gutako askok Donostiko alkate izan zen garaitik ezagutzen dugu, eta goen pauso bat aratago, herrialde osoa eragiteko modun, ea Donostiko aldun bezala ikusten den, aldun nagusia bezala. Zuek zer dalata esan dezue baiet, zer dalata eman dezue pauso hori hautagai izateko datozen hauteskunde hauetan, dean, egali badezu hasi? Nik 2015 erabaki nuen EH Bildun parte hartzea, eta ordutik honea herrigintza taldean aritzen naiz nire ekarpenak egiten. Gero, ekainen egun bat izan genuen hemen Bilabona, herritar guztien alkate gai izateko izena proposatzeko eguna, eta hainbat herritarrek nire izena proposatu zuen. Orduan, mai gainen etxen jarri genuen gaia, familiakin adostu, garbi jarri, zer pasatzean. Orduan, gero erronkak gustoko jut, eta ikusita azken 4 urte hautan, Amasa Bilabonako udalen amakigun martxa, hau aldatu beharra dago, bai. Eta orduan, nire burua egokia ikuste zuen, eta aurrean. Erantzuna erresa da, betidanik ibili gehala politika, baina beste maila bat. Diustet ikusita EH Bilduko alkategai guztiak orain, edo militante guztik, eta dano gehala bakoitza bere arloan ibilitakua, herri mailan, eta herri movimentu ezberdinetan. Oinala 8 urte egokitu zan alkategai izatea Donosti, orain eskatu diate, eta eoteko, eta aurrean. Beti izaten, nahi egokitu zaitela momentu honetan, baina ez dela hain importantia zein dagoen hemen, baizik eta zeintzu zaudeten hor. Azken finean, EH Bildu ez da ezer, ez badago herri bat atzetik bultzatzen eta herri bat antolatuta eta benetan indarra ematen diguna. Hemen neutia, uste kasualitate dutza dela, eta alde nongo dugu, eta egia da, esan dut bezala, asko dagoela hobetzeko, eta beste politikan nahi baldin badeu, eta Gipuzkoak kasu honetan hobe bat nahi baldin badeu, lan asko kauraiteko, baina danok gure apurrazio txiki egingo dugu, baina herrian dagoen indarra eta gure potentziala. Asitzeatela doneko berri programa lantzen, gaina uste nahiko oinarritik eta nahiko modu zabalian hartu ezuela herri programarako edukik eta lantzeko munduak konta eguzu pixkat, zertan zabiltzaten eta nola antolatu zeaten? Tarriletik aurrea, zireaia eragile ezberdinekin biltzen, egutegi bat egin deu, arlo-zarlo gai bakoitzeko lantzeko modu batean. Orduan, bilerak egiten egea, gai bakoitzeko arlo-zarlo bilera. Orduan, bilera horiek egin aurretikan gaiak gure artean pixkat lan duitekeu, diagnostiko bat egite deu, ze egoeratan dagoen. Orduan, ja bilera
aurkezte deu, gure arten, adoste deu, eta hor jasotik biltzen geanon ekarpenak. Ez? Gero, paraleloki, iria de bai, beste herritarren ekarpenak jasotzeko, beste baliabide batzuk jarritu martxan, kuaderno txuria, jende guztian aurrean, beti, kuaderno nerekin emangoet, bakoitza dazkazuen kezkak ekarpenak egiteko, hemen apuntatuak izango ie. Orduan, hoi lehengostiralen egin genuen lehenengo aldiz, eta aurrera gode bai egun gehiago egoia eta toki ezberdinetan egongo gea. Gero, beste modu bat izango bai, pentsatze deu galdetegia edo enkuesta bat jartzea, bakoitzak etxetan jasotzeko bai, beraien ekarpenak beste bide batez bidaltzeko guri. Orduan, hau dena biltzen deun momentun, informazio pila hau, ingoia ekarpen guztik, banan-banan landu, hitz egin gure artean, eta horrekin, urrungo 4 urtetako herri programa osatzen hasiko gea. Lehen zirriborroa edukiko dugu. Honekin ez dugu esan nahi, egindako ekarpenak batzuk ez ditula hor kajoien baztertuta utziko. Izango guk herri programa ingo dugu, egingo ditu gauzakin. Ez dugu salduko hau ingo ditu eta gero ez ditu ingo. Orduan, baino, bai, gai batzuk izango epe ertain motzekuak eta besteak epe ertain luzekoak. Eta danak lantzen jungo geha eta aurrera emango dugu. Donostitik bat azken urte honetan eta saltoki handik irikitzeko joera hori, handitu da. Eta ez dakit zuk horren aurrean nola ikusten duzun babestu egitezkela denda eta saltoki txikik edo zen aurri hartuko zenituzken? Egiten duen balorazioa da, komertzio txiki hauek ez diala bakarrik aktibidade ekonomiko bat. Ez diala funtzio oso importantea dutela herrietan eta osoetan. Eta da, biziri mantentzea herri hori. Imaginatzea, eta badaude herri asko eta oso asko gustutzen jundianak, eta benetan bizitza galdu egiten da. Orduan, betetzen duten funtzio hori ezinbestekoa da herri bat biziri mantentzeko. Eta badakigu asko sufritu dutela, eta gure diagnostikoak egiten ditugu, eta garbi dago krisiak eragile izan dula, garbi dago salmenta online, Amazon eta hori danak ere pengin egiten dutela, badakigu ordutegi kontuak eta arazoak sortzen ditula, eta badaude ere, salmenta, azalera handiko merkagune horiek ere, eta horiek ere bere mina egin. Guk garbi daukau defentsa eta lana inbiar deula komertzio txiki guztien alde, de hecho, harremana ondila daukau eta hauden elkarteekin, eta de hecho gobernatu deunian ustez behin ditugula gauza asko hien alde. Por ejemplo, Eskigulua, badago proiektu bat Gipuzkoan, online salmenta, baina lokala sustatzeko, besak oso gutxi dute momentu honetan instituzionala, eta nire ustez horreko proiektua babestu inbiar diala, horren osan duten dutela, ordutegia eta hori. Eta kontu ondilekin ibili behar dugu azalera handiko merkagune horiekin. Merkagune horiek, ni uste, dano jute gara lehentxeo dozio, baina konstiente izan behar dugu ze ondorioa ditu. Tolosatik Donostira eta alderantzizko norabidean ibiltzen dian autobus gidariek eta greban izan dira, gatazka izan da hor, eta Bilagunatek EH Bilduk salaketa intzun, bertan izan dira langileekin. Aldunditik nola ikusten duzu gaia? Garraio publikoa bete beharko luke ez bakarrik Donostiakin konektatzeko soluzio bat, baizik eta herri ezberdinen arteko eta eskualde ezberdinen arteko konexio bat. Hortarako, nik uste, ezinbestekoa dela azpiegitura edukitzea, eskaintzea zerbitzu batzu, eta gero sustatzea erabilpena ez. Karo, aurreko legislaturan nintzen prozesu parte-hartzaile otolo bat, diputaziotik, nik uste eredu bat izan zala, handik aterazian
zu komentatu zuen bezala, hemen edizate, beti gora lantzen gauza, nola egin herri programa, ordu nire hintzan, eta nire uste, nahiko hauza polita eta zala, eta aurrera eta hartzeko, zian konkursuak eta indarrekoak. Eta horrein ikusten deuna da, horien murrizketak aplikatzen nahi diala, eta hitzeindako guzti horiek, ez diala respetatzen, eta iriala, zerbitzu gutxiago eskaintzen hitzeintziana baino. Hori, evidentemente, bueltan bertzaio, eta hobetzea jun eta ez atzaitea. Eta ego, sustatzeko erabilera, uste ezinbestekoa dela ere, ez da nahikoa eukitzia, eta geho, autobus hartu behar bali mazu, tren hartu behar bali mazu, edo soka estin izatea. Uste, behar gezula da, presio merke batzu jarri, hau azken finean, inbertsio bat baino gehiago, konsideratu behar zu zerbitzu eskaintze jozulan herritarrei, eta hortarako baditugu proposamen batzu maigainean, legislatura guntaten jarri diana, baina onartu ez dianak, eta dia, por ejemplo, transbordo guztiak doain izatea, zo hemen ditu nostiriste zanean, dugu sartzen zunean, edo topo hartzen bezu edo, oidanak, bilete berdinean, behin batuta, eukitzia. Edo, erabilaren arabera, momentu batian, doakotasuna. 51. Viaje iriste zanean, hortik aurrean, doan izatea, urrungo viaje guzti. Eta ez bakarrik gazteentzako, atzo onartu duten bezala, baizik eta jende guztiarentzako. Herri honetan, desendentzunan kezka bat da, gune estari baten falta. 2014an, proiektu ezberdin batzuk aurkeztu zian, EH Bildu Namasabila bonan, aurkeztu zian proiektu guztietatik azkenean 3 jarri zian mahai gainean, posible zianak egitea. Oie, bai zinean, bai zineko erakusketa gelan, bai interneten jarri zian jende guztian aurrian, modu garden batian, herritar guztik eukizuen aukera bozkatzeko, 16 urtetik gorako guztik. Umiak ere parte hartu zuen, etzalote Bai, bi eskoletatik, ume juntzian proiektu ikustea eta bozkatzeko aukera izan zuten, dana. Orduan, azkenen herritarrek aukeratutako proiektua izan zen, Larreako parkea estaltzea. Legealdi honetan, ez dakigu zergatikan, proiektu hori gelditu induen. Egia da, azkeneko 4 urteetan behar gelditu, baina aldi berean, EH Bilduk urtero aurrekontutan proposamena sartu du zehatzeko, parkea estaltzeko, proiektu hori aurrera eramateko. Eta beti, PNV-ren esana izan da, ezetz. Beraien eskusa, dirurik ez dagoela. Baina, ikustea dirua badagoela, bestela ikusi herria nola jartzen nahi duen, ez? Orduan, garbi esan dezakegu, guk proiektu hori aurrera eramango deula. Orduan, herri programan konguan puntu bat, hori izango. Beste gatazka bat planteatu behar dizut, ikusiko zenun baranda guztia nola dauken langileek eta forratutak greba deialdiekin. Beste behin, guain Gipuzkoako Foru Aldundian eskumenekoan Zarregoitzako langileek behin baldintzakin salatzen nahi dira behin baldintzak, greba deitu dute, greban izan dira, guain ere deialdik ditu emai gainean. Foru Aldunditik zuk nola ikusten dezu kontuak? Ontxe entzuko izute, baina oso gauza importante esan dut. Ezin deuna onartu da, prozeso parte hartze batean, zerbait onartu da nian, geho hori getitzia. Hoi, ezin da. Hoi nola baite egiten dute, eta nik uste asko erakusten duela, bakoitzak nola ulertzen duen politika. Politika ulertzen bali madeu, beti goren bialdala eta retarekin, eta hoi da, zaharra, hori eta bali mada, horratu da. Baina, esan dezu eta bestiak atazkaena egila da, ez da, igual mekuan ezelako, baina eskedak egin oso, ustetan hau bizitzen deula, familikon badaukagulako, gu geho ere poliki horako azuntetan, eta gero eta jende gehiago dago, laguntza daruna, menpekutasun maila badaukana,
eta bedana, erantzuna behar dituzte, eta orain arte mandian erantzuna eskasi izan duia, eta ikusi dugu irurtagoetan gaina hartzen gara. Nik gai honekin, esaten detena da, bai edadengatik, bai gaitzengatik, bai istripuengatik, menpekotasun bat dutenek, nolabait ibilbidea izaten dutela, eta ibilbide hori nahiko zaila izaten dela. Ibilbide horretan, badago momentu bat askatzen desuna, menpekotasunaren balorazio bat, batek izan behar du horrelako laguntza behar du pertsona honek. Datu batzu ditute hola memoriz eta pixkat ikusteko zela bideo honetatik azkeneko urtetan. 2015an, 18 honetan erantzun bat ematezan. Zure menpekotasun gradua hau da. Momentu honetan ikan, 60 dira. Pasakea bi hiru astetik, 2.000 betean. Eta galetzen esunean nola da posible, jendean beste itxundar izatea, erantzun goi hortitzeko esaten zuen, eta jende gehiago dago eskatzen duena, nuski. Jendartea, gilota zarragoa da, eta gilota jende gehiago dago. Baina horregatik, diru gehiago jarri behar da horretan. Ez hau, hain erresa denten ditzen. Eta geho gaina, esaten zuen, dirua badagola, 7 milioi gehiago, uste dute, eta nizatea, momentu txarretan, krisi latza zehonian, 18 honetan ematen bazan erantzuna, nola lehike orain, 3 gehiago behar izatea gauza berdiniteko. Horreko zuen da pixkar, aipatzen dituztenian, pertsona diara bera ditzako, erdigunea politika aiteko garaian, nola duratzen duen behar pertsonarena. Pertsonak eukitzea erdigunean da, eskaera guten baldin baek, hau ez da broma, benetako erantzun bat behar detazkar, eta ezin dezue, 2 astetik, 2 hilabete pasa, 3 milioi. Normalian, ibilbide hortan, dakau honien baten menpekotasun bat behar duela, egotea beste fase bat, non, nekasuan osagek digen etxorin bizitzen, kontuatzen zera, dakasun familiar hori edo, etxean egitu nahi du, baina gehotan laguntza gehiago behar. Hau beti izan da, eta da, emakumeen papera, hori legoetan gertzaile. Baina gaina emakumeen papera izan da, eta musutru lan egin duna, eta inor aitortu ez diona lan hori. Egia da azkeneko urtetan, diru laguntzak ematen diala, kontratatu alizateko baten bat, edo diru bat emateko familia hori konpentsatzeko egiten du lana, gutxi ematen da. Baina eski kuriosoa da, momentu honetan, 2018tik aurrean, ia 2 milioi gutxiago ematen dela diru laguntza horietan, teorian pertsonak erdigunean jartzen dituzunean. 2 milioi gutxik ematen dira eta hau gano afektatzen zuen. Behatzen nahi nahi datu batzuk, 10.000 gonan 27 pertsona daude jasotzen dituztenak kolako laguntzak, eta momentu honetan 10.000 euro gutxiago jasotzen ditu 10.000 gonak horrelako murrizketak ez diala egiten esatea guenean gezurra da. Kasu honetan 2 milioi diko jasotzen denak dira teorian asko segeitu behar zuniaz. 2 milioi horiek, baina asko segeitu behar da. Batu zuen justu lehen, Parke Estalian gaia, orduan EH Bildu alkatetzen zanean, gobernun zonean, nola kudeatu zen. Justu kontrako norabidean ere ikusi dugu herriai desentera egiten dion plaza baten lana, nola kudeatzen edo kudeatu da. Zure alkate gai ez dela orkestu zintunan elkarrezketan aipatzen zenun, beste eredu bat daugazula, ez? Herrian parte ditzen pauso bat emana ez dula eta beste agendeakin gertu gogozen eredu bat sinisten dezula, nola ingo zen duke hori? Bueno, nire aurkezpen egunen nik esan nuen nik hautagai nintzala, etxe hortan udaletxean sartze baritzan nik aginte makila ez nula nahi, osea nik boterea ez dela nahi. Aginte makilioi herritar guztien eskutan egozala. Ez? Eta hori jarraitze defenditzen, osea guk boterea ez deu nahi. Guk erabaki ez diteu hartuko bulego ilun eta 3 pertsonen artean. Ez? Aldiz, ikuste dugu guain, ze egiten ari dian. Ez? Lagun artean erabakik hartu, eta puntu. Guk ez. Orduan, gure proposamena da mai parte hartzaile batzuk martxan jarri nahi ditu, gai eta arlo ezberdinetan. Orduan, mai hortan
egon goian pertsona, mai partartzaile, irikik izango ie. Beti egon goia politika pertsona, esango dugu. Herritar nahi duen guztia, eta gero eragile, gai hori arloi emangoen eragile. Adibidez, euskera gaia, mai partartzaile hortan, euskera sustatzeko egingoien ekintza eta gauza, beraie deukiko gue almena egiteko. Guk politikari dakaun almen hori, mai parte hartzaile horri pasa nahi diogu. Ideiak eta gauzak definitzeko almena, mai parte hartzaile horrek izango du. Orduan, gure proposamena da gutxienez lau arlo, lau sortzea. Berdintasuna, euskera, kultura eta ingurumena. Gehiago sortzen baia, hobeto. Orduan, gero aurreko legealdin ados lan mailak sortu zian. Orduan, hori berreskuratu nahi dugu. Azken iruditzen zaigu, lan egiteko lan tresna oso ona dela. Ez da bakarrikan, guk ez dugu botere hori. Ni behintzat eta nire taldeak ez dugu nahi. Guk nik erabaki ez ditut ingo gauzak. Parte hartzaile azkenen herritarrekin eskuz esku lan ingo deu, eragilekin, elkar lanen ingo deu, Amasabilaunako herritar elkarte denekin batea. Ez zoain bezala, adibidez, Amasabilaunako 200. urte hurrena. Lau pertsonen artean erabaki hue, herri baten 200. urte hurrenen egin goien ekintza guztik. Ez zain normala iruditzen. Olako gauz baten, nik uste herriai hitz eman behar zaiola, proposamenak eskatu eta danon artean adostu. Zenbat eta jende gehiagoen artean gauzak hitz egin eztabaidatu adostu, hankasartzeko de bai margen txikiua. Eta, nik uste behar deula herritar guzti elkarlana. Carlos, azkeneko galdera nahiko nizuke. Lehenago ere aipatu duzu, autobusen aitzakia hartuta, Gipuzkoa ez dela Donostia bakarrik, askotan bairudian zentralizatzen dira gai asko eta asko. Guain da San Sebastián Región. Ja, gainetik ez, baina ingelesez normak. Eta behin agarrez aipatu duzu, eskualdez eskualde lan egiteana, herriek duten garrantzia, gure kasu, Amasabilauna bezala eta Tolosaldeai begira, nola gauzatuko litzake ekarpen hori edo proposamen hori? Nik uste berak oso ondo esan dula, ezkifinean herritarrekin egon eta herritarrek nolabete sentitzia parte diala hartzen dienera bitan eta instituzioa diala tresna besterik ez, herri nahi eta borondate horiek gauztatu alizateko. Alkate horrena herria, esan diputatu nagusi horrena herria beharko luke eta lehendakari horrena herria. Nolabete herria behar dutetea, berak oso ondo esan dut izena. Eta aurre ikusten duguna da, oso ondo esan du, Gipuzkoa mailan ere, ikertatzen dena da, erabakiak hartzen diala lekuren batian, eta gero transmititzen diala, oso konfusio saltzen diala erabaki horiek, eta inkluso medio guztik zuralde eukita, komunikazio guztik eta, azkenian emazen du, asko iten diala, eta zetarak, asuntzen dute, eta danak kontentu eta tira horre. Guk ustete barra bezin gerala, beti gore ingerala. Eta beti gore ingerala, horrena, herritarekin egon, bertako ekin egon, bertan bizidianak ezatzen dute ondoen zer dagoen herri bat gintzian, baiara bat gintzen, eskualde bat gintzian, eta horren arabera gauzak. Oso simplea da, baina eskera guztiz, egiten da nahi kontrakoa. Eta hor guk aurre ikusten duguna da, eskualde baiara bat gintzian, ere bai, bain behar deula, diruak jarri, bertako
herriei eskainiz, diru horrekin, diagnostikoak egiteko, sektore, udaletxe, eragile guztiek, beraien artean erabaki ze lehentasuna dituzten, eta hortik abiatuta, gauzak egin. Beti, gora. Eta hortarako, aurrein guztia daukau, 80 milioiko poltsa bat, banatzeko eskualdeetan, eta eskualde horietan balantzeko dituzten ataiak. Oso simplea da, nire uste ozinek entzitzeuna, amasa bilagonan dituzuen gauza importantena zintzudian, bertako azaltena. Ez dakit, hau esplikatu behar hain horri, zailan imposible dirudi, baina jende entenditzen hor goien eta arrez dituzte gauza. Orduan, garbi dago beste interes batzu daudela, baina benetan egalima dugu herriak gaintzea, herritarrek izan behar dute, nola dauden, ze beharra duten, eta beti, oso importantean, informazio dago guztia eman, zenbatiko daukau, ze gertatzean, ze plana da posten ez dakitutiko estaldetik, informazioa da kasuan guztia eman, kultura dago informazio izkutatu manipulatzeko. Horrekin, debateak, eztabaidak benetan emankorrak sortu, herritarren artean, eragileen artean, udaletxen artean, debate horietatik gertatzeko arretasun batzuk eta bat egin nageo, hortik gauzak gauzatzen. Beti gora, zertarako tituak jarri bat da, eta horre kompromisoa da, horratu egin azaroan, horre ikusten duela, 80 milioiko 10 milioi urtero, eta urtetan, jartzea hortarako, eta ez gutzako, nik uste Donosti oso importantia da, nik uste gutzako. Nik erotarra nahiz da, Donosti oso importantia da. Baina nik uste Donostiak ere asumitu gara dagoela, asumitu behar daukala Gipuzkoa behar dula, eta behar dala ere Donostiak Gipuzkoa dagoela. Eta Donostia izan importantea dala, bila hona bat, edo hartatu beste eosin behar eta Gipuzkoa da nonak egiten dugula. Gipuzkoa dala hiriburua, baina dira mendik, dira baiara, dira itxasua, eta batez ere geha Gipuzkoa. Eta Gipuzkoa leku askotan daude, eta dan gure kezkak, eta dan entzun behar da, eta entzun da geho elkarrekin